Eskola sartzega zigozoa ikastoletan, gozoa, 3.100 ikasleen einerata heltzen baitira lehen aldiz. Berriz ere, 130 aur gehiago kasik baitugula ikastoletan iparraldean. Gauza onak dira horiek denak, baina ondorio noizbait txarrak maiten dituzte. Ikasle bakoitzaren zata 10.000 euro behar ditu sehaskak ikasgelak eraikitzeko, beraz, €1.000.000 baino gehiago berehala. Ahalmen urriko ikasleak laguntzeko 7 lanpostu falta dira aurten, gainerat iparraldeko euskararen erakunde publikoak uste baino diru gutiago eman dio, eta jaurlaritzak bat ere ez. Behar dugu laguntza gure egoitzen eraikitzeko. Beharrezkoa dugu, ez gira aterako eien laguntza gabe. Badakite? Justiziak datorren astean aztertuko duen Endaiako udalak eraiki nahi duen ikastola berria legezkoa den ala ez, bien bitartean Endaiako ikastolan euskarazko irakaskuntza eskaintzen segitzen dute, baldintza zaila eta ez egokietan. Frantziako gobernu eta hezkuntza arduradun berriak izanen dira laster hemen Ipar Euskal Herrian, sehaska haiekin bilduko da, baina ez du baztertzen mobilizazioak berritz egitea.